abokatuak dira, genealogistak eta ikertzaileak. Erentzien oinordekoen bila aritzen dira, baina kasuotan onuradunek ez dakite erentzia bat daukatela kobratzeko. Erentzia harrapatzaileen lana ezagutuko dugu gaur gertutik. Gai konplexuak eta nazioartekoak izaten dira gehienak. Madrilen dago halako kasuak daramatzan bufete bakarra. Amaia Donostiarra da eta erentzia harrapatzailea da bertan. Edozein aztarna lagungarri zaio oinordekoa bilatzeko. Batzuetan, hilerrietan aurkitzen dute arrastoren bat. Probar esa línea ascendente y descendente para comprobar si realmente es un heredero. Kanpora joan, haren arrastorik, haren aririk galdu egin da, inork ez daki eta lurrak baditu eta sarritan gertatzen da. Horretarako epaitegitara jo behar da. Notarioek testamentua egitearen garrantzia azpimarratzen dute eta erentzia bat hartu baino lehen ondo jakin behar dela zer dakarren. Notarioen elkargoaren datuen arabera, Euskadin egunero 4 erentziari egiten zaie uko. Krisi hasi zenetik 60% igo dira ezezkoak. Hogeigarren mendean 100 euskaldunek egin zuten alde atzerrira. Batzuek dirua egin zuten, testamendurik ez, eta inork ez daki euren erentziarekin zer gertatu zen. Bufete hau espezializatuta dago honelako kasuetan. Estatuan bakarra da, oinordekoak bilatzen dituzte. Izan ere, askok ez dakite erentzia badaukatela kobratzeko. Balio handiko lurrak edo ondasunak abandonatuta aurkitzen baditugu, genealogia erabiliz topatzen dugu oinordekoa. Erentzia ugari daude hartu gabe, 7%. Oinordekoei inork ez die abisatzen. Hemen nork bere buruaren oinordekoa dela uste baldin badu, egin behar izaten du registro zibilera joan, heriotzagiri atera, eta pertsona horrek testamentu egin baldin bazuen, pertsona horren testamentuaren kopia atera dezake jakiteko zein den edukia. Oinordeko bat aurkitzen badute eta ari erentzia eman, eurak 130% komisioarekin geratzen dira. Lehenengo erregistro ofizialetara jotzen dute eta bertan ezera aurkitzen ez badute, hilerrietan saiatzen dira eta batzuetan hemen oinordekoa norden jakiteko arrastoa aurkitzen dute. Solemos acudir a los cementerios para poder... Hilerrietara ere joaten gara zuhaitz genealogikoa egiteko. Testamenturik ez badago, 4. gradurainoko senideek lortu dezakete erentzia. Bestela, estatuarentzat da. De 4. grado sería cuando el Estado se quedaría con esa parte de la herencia. Bizkaiko foruduna edo Arabako forudunen kasuan, testamenturik gabeko erentzian, oinordekorik gabeko erentzian, baldin badago hori estatua esesik bertako edo lurralde horretako edo herrialde horretako foru aldundiaren eskuetara doala. Honelako kasuak ez dira ohikoenak, gero eta gehiagotan erentziari uko egiten zaiola nabaritu dute notarioek. Pasiboa hau da zorrak, aktiboa hau da ondasunak baino gehiago direla. Orduan kasu horretan pertsona horrek bi irtenbide ditu. Lehena da esatea agur erentziari, uko egiten diot erentzia hori pozoinduta dauelako, edo bigarrena izango litzateke erentzia onartzen dut, baina inventario onuraren arabera. Ze esan nahi du, espresa molde horrek esan nahi du, onartzen dudala erentzia hori, baina muga batekin. Hau da, dauden zorrak ordaingarri diren neurrian dauden ondasunekin. Iaz Euskadin 13.700 erentzia eman ziren, horietatik 1.300 bertan bera gelditu ziren.